Kaixo guztioi, oraingoan 6C atazaren inguruko nondik norakoak kontatuko dizkizuet bideo tutorial honetan. Bueno, oraingoan adimen artifizialarekin eduki digitalen sorreran zentratuko gara. Zer landuko dugu gaur? Adimen artifizialaren bidez eduki digitalak nola sortu eta hobetu, bale? Horretarako orain arte egin dugun bezala, prompt eraginkorrak nola idatzi jakin beharko dugu eta adimen artifizialaren emaitzak ere nola ebaluatu. Bai egia da, segun eta zer eskatzen diogun, erremienta ezberdinen erabilera probatuko dugula. Jarraituko dugu ChatGPT, DALL-E, Canva. Eduki digitalen sorrera, komentatu behar dut, adimen artifizialak sormena eta produktibitatea handitzen laguntzen digula. Erizaintzako ikasleentzat, nik uste aurkezpenak egiteko, infografiak edo bideo didaktiko hobeagoak sortzeko aukera ematen digu. Bai? Gakoa gizakiak gidatutako sorkuntza prozesua izatea izango da. Bueno, aurretik aipatu dugu, baina berriro esango dugu, zer da prompt bat, adimen artifizialari jarraibideak emateko testua da, non testu inguru konkretu bat ematen diogu, lortu nahi ditugun emaitzak geroz eta zehatzagoak izateko. Bai? Horregatik emaitzaren kalitatea, promptaren kalitatearen araberakoa izango da. Eta beti lortu nahiko dugun helburua, argia, zehatza, laburra eta testu inguruduna izatea izango da. Prompt eraginkorrak idazteko gakoak, beti esan dugun bezala, argia eta zehatza izan, testu ingurua eta mugak zehaztu, rola eta audientzia definitu. Orain ere, ze edukitan konkretukin lortu nahi dugun emaitza eta sormenari tartea eman eta esperimentatu. Vale? Testu edukirako prompten egituran, hemen adibidez, ChatGPT, Gemini dira gehien erabiliko ditugunak. Vale? Hemen rola eta audientzia emango diogu erizaintzako irakasle moduan edo erizaintzako irakaslea naiz, eta nire irakasleak gai honen inguruko, bai? Ekintza eta edukia, sortu, azalpen bat, non, galdetu diogunaren inguruan. Testu ingurua ere, zainketa integratuen inguruan, bai? Eta mugak, zenbateko luzera izan nahi duen, estiloa, hizkuntza, bai? Eta horrelakoak azaldu beharko dizu. Bueno, eta oraingoan, ze erramientakin egin ditzazkegun komentatuko dizuet. Landu nahi dugun eduki motaren arabera, erramienta edo tresna digital batzuk komentatuko dizkizuegu eta beste batzuen ordez. Adibidez, testuen lanketarako, ChatGPT edo Gemini gomendatzen dizuegu. Adibide baten erabilera izango litzateke, hauek labur-labur, zainketa prozesuaren azalpenak eskuliburu laburra behar dut. Irudi bat sortu nahiko bagenitu edo irudiak sortu nahiko bagenitu gero gure lanak osatzeko, DALL-E edo Canva ia, kirofano baten irudia edo zuek testurako behar dezuen irudiren bat. Bideoak izango balira, Canva ia erabili ezakezue. Eta infografiak ere, Canva eta Genialirekin. Hemen, prozedura klinikoen ilustrazioak landu daitezke. Eta orduan, goazen bilatzaileekin probatzera, bai? Adibidez, Canva eta ChatGPTrekin egingo dugu, infografia sortzaile bat lortu nahi dut. Eta orduetarako zer egingo dut? Prompten adibide bat jarriko dut. Prozedura klinikoen ilustrazioak behar ditut, esku garbiketa prozesua azaltzeko. Eta orduan, Canvara noa, eta ikusten duzu hemen prozedura klinikoen ilustrazioak behar ditut, esku garbiketa prozedura azaltzeko, eta zuzenean Canvak eman dizkit ja, ideia batzuk. Berdina egin dut ChatGPTen. Eta prozedura klinikoen ilustrazioak behar ditut, zehazki eskugarbiketa prozesua klinikorako ilustrazioak, bale? Eta infografia bat egiteko. Orduan hemen, infografiaren datuak eman dizkit, pauso guztiak, bai komentatu bitze estilotan nahi dudan, eta bi aukera ematen dizkit. Nik sortzea zuzenean ilustrazio digitalak, bai, eta gero zuk aukeratu estiloa. Orduan nik ez da esan zer nahi dezu, marrazki estiloa edo estilo errealista.
Eta nik kasu honetan esan diot, nik zuk sortu eta marrazki estilo laua eta didaktikoarekin. Eta hor ikusten dezuen bezala, pronta txukuntzen fintzen jo naiz. Eta hemen daukazue, emandako adibidea. Bueno, jarraitu dezagun. Orduan, zuek orain egiteko, ikasleak egiteko, jarriko genuke beste ariketa bat. Erizaintza osagarrietako bigarren mailako ikasleentzako azaldu arnas aparatuko infekzioen prebentzioa tonu didaktikoan 200 hitzetan. Kasu honetan, testu bat lortzea izango litzateke. Eta gero noski, aurrekoan ere ez eta aipatu emaitza, beharko nuke ikustea, nerekin koherentzia duen edo ez. Bale? Emaitzen balorazioa, justo horrekin dengoen. Hemen ikusten dezue, edukiaren egokitasuna eta zehaztasuna baloratu beharko nuke, tonua eta estiloak egokiak diren, bai? Balio pedagogikoa eta sormen maila egokia izan den, bai? Eta ez dugu inoiz ahaztu behar, guk ebalatu behar ditugula eta pausuak ondo daudela zehaztu egin behar dugula. Ondorioak, hemen ondoriotan atera beharko genukena izango litzateke, adimen artifiziala tresna lagungarria dela, baina pertsona dela gidaria. Beti gaude berdinarekin, baina eske oso argi gelditu behar da. Eta pronton batek emaitzak on bat dakarrela. Eta gero baita ere adimen artifizialaren erabilerak pentsamendu kritikoa funtsezkoa dela. Bai? Eta beti izango dela gure sormen prozesuan lagungarria, baina inoiz ez duela ordezkatuko. Eta bueno, lehen esan dizuedan bezala, testu probaketa bat egin beharrean, orain mesedez, probatu, irudi mota bat, argazkia, ilustrazioa, bai, erizain bat paziente bati laguntzen, bai, ekintza, giroa, deskribapena eta estiloa ipiniko diogu. Adibidez, bilaketa hau, Dali bilatzailearekin egin genezake. Bueno, eta amaitzeko, espero bideo tutoriala hau lagungarria izatea. Mila esker.